Kaixo ikusentzuleak, zuetako askok gogoan izango duzue Erraiak irrintziaren gaineko dokumentala. 2018an ekoiztua, proiekzio bira oparo egin zuen eta saritua izan da munduko toki ezberdinetan. Bada orain, Ekain Martinez de Lizardui lanaren zuzendariak aurkezteko puntuan dauka, bere bigarren ikusentzunezkoa eta gure artean izango da gaur. Ekain Martinez de Lizardui. Donostian jaio zen 1980an. Antropologia ikasi eta lanbidez irakaslea izan arren, irudia du estimulu nagusi, eta poliki-poliki ari da zinemagile modura ibilbidea egiten. Erraiak dokumentalarekin bidea urratuta, prosopagnosia film laburra estreinatuko du Ionen amaieran. Azken 15 urteetan bizitoki duen Aretxabaletan. Kaixo eta ongi etorri. Kaixo. Pertsonen aurpegiak gogoratzeko ezintasuna horixe da, prosopagnosia, eta horixe da zure film laburrerako aukeratu duzun izenburua eta gaia. Zergatik? Atzera egin beharko nuke apur bat, kontua duela 2 urte hasi izan, lankide bat banuen gaitza zuena, eta nik ez nuen ezagutzen. Eta hori kontatu zidan egunean, aspaldian nire buruan narabilen ideia batzuk edo gorpuztu ziren, ez? Film laburrontan ez naiz hainbeste ari naiz prosopagnosiaz, baina bai ari naiz ez gaitzaz beraz, baizik eta erabiltzen dut gaitz horrek, zuk esan duzu moduan, ez? Gaitza duten pertsonak ez dira gai, ez? Ispilura begiratzean, kasu hilarrienetan behintzat, ispilura begiratzean ez dira gai bere aurpegia ezagutzeko, ez? Eta interesgarria iruditu zitzaidan ideia hori, edo gaitz horren sintomatologia hori, ez? Buruan neukan ideia hori gorpuzteko, ez? Eta nik planteatzen dudana da, ez ote dugun denok prosopagnosia apur bat, ez? Uste dut bidean, bizitzan bagoia zela erabaki asko hartzen edo bide ezberdinak hartzen, baina askotan igual ez garela guztiz zintzoak gurekin, ez? Eta askotan igual begiratzen garela ispilura eta ez dakigula oso ondo nor garen, ez? Prosopagnosia duten pertson antzera. Gure burua ez ezagutzeko moduko gauzak egin ditugula alegia. Bai, askotan inkostienteki ere, ez? Bizitzak eramaten zaitu, gizarteak eramaten zaitu, ez? Leku batzutara, familiak ere eraman zaitzak beste leku batzutara. Baina igual barruan ez zuk egin nahi zenuena, ez? Eta, posible da igual nire gertatu izana ere, ez? Uste dut, nik, orain film laburronen aitzakiarekin ere, begiratu nahi zela, ez? Eta gauzatzutan igual nahi zela guztizintzoa izan, guztieri eskerrak ematen dizkiot, ze horren ondorio naiz ni ere, ez? Baina, bai, ustet, momentu batean gelditu inbar garela, ez? Eta begiratu nor garen ere, ez? Eta, akaso, hausnarketa izan daiteke bi zentzutan edo bi norabidetan, ez da? Txarrerako edo, zintzo jokatu ez izanaren ondorioz hartutako erabakiak edo emandako pausuak egon daitezke tartean, edo kontrako ere eragin dezake, ez da? Nork esan, ez? Ni hau egiteko gai izango nintzatekeenik onerako zure buruarekin harritu izana ere, akaso? Bai, posible da, baina nik uste dut bizitza ulertu behar dugula prozesua bezala, ez? Eta ez dala inoiz berandu, momentu baten gelditu, begiratu, eta atzera begiratu, atzera begiratu alduzu, eta konturatu alzara gauza bat, erabaki bat txarra izan zela, ez zala egokia izan, ez zala zintzoa izan zurekin, baina berdin da, erabaki hori hartuta zegoen da, orduan, eta guzti horren emaitza zara zu, ez? Orduan, niretzak, hemen proposatu nahi dudana azken batean da aukera bat eskaintzari jendeari, ez? Eta proposatzea edo gonbidapen bat egitea jendeari momentu baten gelditu dadila, eta zintzu izan dadila bere dan horrekin.
ondo etorriko litzaigukela gaur egun guztioi ere. Edozein kasutan gaixotasunari berari buruz ere badi hartuztu, ez da, gehiago edo gutxiago film laburrean. Zentzu horretan zer kontatzen edo erakusten duzu? Hombre, gaixotasuna berari dagokionez, uste dut ez dena askotan hori islatzen dela, gaixotasuna bera islatzen dela, ez? Oso estermora eraman dabe bai, ez? Hori ikusiko duzu Itziarrituño agertzen da hor, eta gaina oso ondo antzesten du, ez? Nola begiratzen den, ez? Eta ez duen bere aurpegia ezagutzen, ez? Orduan, protagonista bai da prosopagnosia duen pertsona bat, baina bi zentzutan du prosopagnosia, ez? Badu gaitz fisiko hori igual, baina atzean dagoen ideia da, ez? Ezagutzen duen hori ez dara bakarrik soilik fisikoki, baizik eta barruan dagoen hori ez duela ezagutzen, ez? Aipatu duzu Itziarrituño, bera eta Kepa Errasti dira protagonistak, izen handiak biak, ezagutzen duzu elkar, gidoiaren bitartez, lortu duzu baietza ematea, nola izan da? Bai, Keparen kasuan errazago izan da, bera atxabaltarra dalako, eta nigun atxabaltan bizi naiz, eta hurbiltasunagatik baiezkoa zuzenan eman zidan, ez? Itziarrena konplexoagoa izan da, baina, kontua izan zen, irrintzian inguruan beraekin kontaktatzeko aukera izan nuen, eta justo momentu hortan izan nuen, lehen hitz egin dugun elkarrizketa hori nire lankideakin, ze nik gidoia egun hortan bertan idatzi nuen, eta esan nuen, Itziarri bidaliko diat. Eta pentsatuta, beste barik, ez nion eskaini ere, edo ez nion eskatu ere, bera izan zedin aktore lanetan arituko zena, ez? Baina asko gustatu zitzaion, eta handi denboralde batetara, ikusi nuen film laburra gorpuz den zijoala, esan nuen zagatik ez proposatu berari. Eta proposatu nion, eta bai, animatu zen, baldin eta gidoia moldatzen baldin meganuen bere agendara, zeberak bi egun zituen soilik, grabaketarako, eta orduan gidoia baiz pentsatuta zegoen pixkal luzeagoa izateko, baina, murriztu genuen gidoia eta bera prest. Hori da ez da, eta alaxe izan zen, errodajea Gasteizen egin zenuten, iazko irailean eta espresa izan zen, bi egunetan. Ez, azkenan ez gunen Gasteizen grabatu. Izan zen, azken momentuan, ikusen entzunezko mundu hau apur bat zaila da, ez? Eta Gasteiz bezalako hiri batean grabatzeak zituen kalean grabatu behar genuen, orduan baimen bereziak behar ziren, errepidea moztu behar zen. Eta azken momentuko erabakia izan zen, ni atxabaltan bizi nahi zenez, atxabaltan beti eskuragarri oderresagoa da dana, eta azkenean atxabaltan grabatu genuen. Bertan grabatu zenuten. Bai. Eta nolako izan da, euren zuzendari lanak egitea, akaso, beraien ibilbidea eta esperientzia, nolabait esatearren, ikasgai izan dira, zuretzako ere? Ikasi duzu euretatik? Bai, izugarri ikasi dut. Bai. Kasu askotan, intuitu nuen zuzendari batien lana igual zein zen, ez? Baina beste kasu batzutan, tokatu zitzaidan ari ez, erabaki potoloak hartzea, ez? Hor momentuan bertan, ez? Eta asko lagundu zidaten. Bai, beraiek, mundu honetan asko ibilitakoa dira eta jakin badakite zer dagoen horren atzean, ez? Eta ni biziki eskertutan hau eurekin. Eta osteko prozesua, behin errodajea bukatu eta geroko prozesu hori nolakoa izan da, aurre ikusi baino konplexuagoa? Esango nuke ez. Niri askoz ere zailagoa egin zait aurre lan hori guztia. Atrezoa zer den, zenbat erabaki hartu behar diren, lokalizazioak ondo zehaztarena, gaina jakinda bi egunetan grabatu behar genuela, ez? Orduan ez genuen ere, aukerarik ere, inongoan kasartzerik egiteko, ze Itziarre joan egin behar zuen, orduan ez dagoen beste aukerarik, bai edo bai, egun horietan, bi egun horietan grabatu behar zela, ez? Orduan, izan zen, oso kalkulatua dana, eta aurrekoa begin zitzaidan, zailagoa edo. Ondorengoa, oso ondo grabatuta zegoen, bakenekin zer grabatu behar genuen, orduan, muntaia bera ere nahiko erresa izan zen. Kasu honetan, film laburren kasuan, da nire lehenengo film laburra, eta, aurreko lan guztiak izan da niretzako asko zailagoa, bai.
Eta hau guztia posible izan zebin crowdfunding kanpaina jarri zenuen martxan. Hori barik, ezinezkoa izango litzateke? Bai, guztiz ezinezkoa. Bai. Egun bi bide daude, ez? Azken batean edo ikusentzunezko mundu honetan edo ezagutu denen arabera, edo da alde batetik edo, subentzioekin ateratzen duzu aurrera horrako proiektu bat, eta beste bide hori ezin nuen jorratu, eta orduan bestea zen crowdfundingarena edo mikromecenazgoarena edo... Eta bai, hori atera nuen aurrera, ez nekin ere oso ondo nola aterako zen. Ze, crowdfundinak hori du, ez? Ideia baduzu, akaso munduko ideiarik onena da, baina gero behar duzu ere, jende asko bere aletxoa edo bere ekarpentsoa egitea, ez? Eta, baina, pospozik, aurrera atera nuen, lortu genuen edo bildu genuen behar genuen diru guztia, eta aurrera. Hori bez, horixe galdetu nahi nizun. Ea badagoen gizartean horietan parte hartzeko, horiekin bat egiteko kulturarik. Zure kasuan adibidez, zein uste duz izan zela gakoa edo amua behar zenuen laguntza hori eskuratu ahal izateko? Importanteena bai da inguruko zure inguru hurbila. Hori, uste dut crowdfunding plataformatan ibiltzen dinak hori ere gomendatzen dute, ez? Inguruko jendeak jartzen du diru gehien, ez? Hori alde batetik, eta gero, uste dut, Itziar eta Kepak kartelan egotea, ni ezagutzen ez ninduen jendearentzako, bazen seguro bat ere, ez? Orduan, ni uste horrek erraztu zuela bidea. Eta, gero lata eman behar dela, lekuatan da bestea. Tira, Ionen amaieran, Iaren 30ean, aurkeztuko duzu lana, Aretxabaletan bertan. Bertan duzu, bizitokia, azken 15 urte pasatxotan jaiotzez Donostia arrazaren arren. Horrek, nolabaiteko urduritasunik eragiten du? Ez dakit, jendeak igual bizi du hau urduritasun bezala, nik bizi dut esperientzia bat gehiago bezala. Orduan, nik gauzatu dut hau, jendeari erakusteko nola ikusten duan nik mundua. Eta, hau da nire mundua, hola ikusten dut. Jendeak ero gustago izan aldu, beste batzuei igual ez zaio gustatuko, beste batzuei oso sakona irudituko zaie, beste batzuei igual ez zaio gustatuko, zuzenean. Baina, hau da dagona, esan ni horrein joitzi naiz, eta han bilduko garen guztiok hori bizial izatea, niretzako ja... Horrekin nahiko. Bai, horrekin nahiko da. Zuzeu gustura geratu zara egindakoarekin, eta erakusteko helburu hori betetzat ematen duzu helburua. Guztiz, bai. Edozein kasutan, jaialdietara aurkeztea ere bada asmoa, ez da? Zer espero duzu? Bai, ni ez naiz guztiz jakituna, ez? Baina erakutsi nienean mundu honetan ibiltzen diren ezagun batzuei, esan zidaten oso ekoizpen eta oso ekoizpen polita zela eta txukuna eta merezi zuela jaialdi batzutara bidaltzea, ez? Eta orduan hasi ginen, otsaila martxo inguruan hasi ginen jaialdi batzutara bidaltzen eta, 5 jaialditan aukeratu dute lehiatzeko sail ofizialean. Ez du inongo saririk irabazi, baina niretzako ja sari bada milaka film laburren artean aukeratu izatea. Eta orduan hor jarraituko dugu oraindik ere, beste jaialdi gutxi batzutara bidaltzen, eta, ondo. Ikusi egin behar, ez da, zer nolako ibilbidea egiten duen, edozein kasutan sariak jasotzea zer den badakizu, izan ere prosopagnosia film laburraz, ari gara, baina aurretik, irrintziari egin diozuzuk referentzia, ez da, eta film labur honen aurretik irrintziaren gaineko erraiak dokumentala zuzendu zenuen, eta ura izan zen zure lehen lana, eta aski saritua izan da, 30 saritik gora eskuratu ditu, okerrezpanago. Zerbait. Bai, ala da. Bai, ez dakit, bai. Lehen esan dugu pixkat, ez? Nik topatu dut, nik ez dut ikasketarik ikusentzunezkoen munduan, ez? Baina, bai ikusi dut, edo atentzioa ditzen dianak honek guztian inguruan da,
ideia, buruan duan ideia abstrakto bat, ikusentzunezko bideo honek ematen diala aukera errealitatera ekartzeko, ez? Eta ontza, nahiko ondo inuen, ez dakit bai, erraiak berak, ja 4-5 urte dira, eta oraindik ere, lekutatik deitzen didate, izan da dokumental dut uste nahikoa temporala, ez? Uste genuen irrintzia asko ezagutzen genuela, baina ez genuen bat ere ezagutzen, orduan, izan du arrakasta, bai, eta mundu mailan ere, uste dut, lortu duela, daukat anekdota bat, eta da, Nova Yorken irabazi zuen sari bat, eta lortu nuen bertako epaimaikide batekin hitz egitea, eta galdetu nien, nola da posible, ez? Irrintzia oinarri duen dokumental bat, milaka dokumental jasotzen dituzte. Sari bat irabaztea, ez? Eta zaten zian, bai, eske guri ere oio ipurdia jarri digu, ez? Orduan, bai erraiakek eta uste prosopagnosiak ere, biak badute lotura bat. Gauza bat bestearen ondorengoa da, ez? Eta da, badoi ezela gure emozioak mugitzera doazela, ez? Azken batean azpian beti dago ideia hori, ez? Emozioak mugitu, emozioak besterik ez gara. Postekoa da, dudabarik erraiakekin egindako ibilbidea. Suposatzen dut aurrera egiteko lagungarri ere izango dela hein handi batean, ez da, bidea irekitzen, izena hartzen lagunduko zuela, baina akaso, bigarren lan honi begira, presio apur bat sortzen ere egingo zuen, pixka bat ezagutzen zaituztenen artean, espektatiba handiak sortzea eragingo zuen akaso. Hori, nola bizi duzu? Espektatibenak ez dita inbeste... Ez dut horrelakorik planteatu ere egin. Ez dut planteatzen. Bai akaso bai ematen diana da, eta jendeak pentsatzen duela erraiak bezalako oso zer ikustera doala, eta ez dauka zer ikusirik. Ez dute antzik, bata da dokumental bat eta beste bada fikzio bat. Nik ez nekiela oso ondo ze alde zegoen bien artean, baina orain esperimentatu izan dute eurekin, eta daukate zer ikusirik, bi mundu oso desberdin dira, eta kontatzeko modua ere oso desberdina da, eta orduan, gehiago da hori, jendeak, igual ditu espektatibak, baina eske oso gauza desberdina dira, orduan, nizaituko naiz, ikus dezatela hor film laburrentan zer dagoen atzean, eta hori ikustarazten, eta jaso dezatela zeo zer, hortik. Hori da, ez da, zuk esan duzu, batak bestearekin badute, zerikusirik, baina guztiz gauza ezberdinak dira, dokumentala izan zen lehena eta fikziozko film laburra bigarrena. Bai. Horrela sortu da ideia. Bai, funtzionatzen dut asko impulsoekin. Orduan, dokumentala inuenan ere nik ez nekien oso ondo ere, dokumental bat nola egiten zen. Baina, bai, ideiak etortzen zaizkit eta erraiekin kasuan izan zen, ze ideia izan bat nuen, eta lagun batekin egon nintzen, eta zan baina irrintza bezalako gauza bat, zergatik ez duzu ikusentzunezkora ematen, ze hori entzuni egin behar da, ez? Eta, dokumental baten amaitu zuen. Prozesu oso bat izan zen, ez? Eta orduan, horrek deskubritu nuen zer zen ikusentzunezko apur bat, ez? Eta, prosopagnozia da, jarraipen bat, ez? Eta beste bide bat. Eta nolatan hau guztia? Nola gogoratzen dituzu hasierak izan ere, ofizioz, irakaslea zara, zer dela eta ikusentzunezkoen mundu honetan, zuk zeuk esan duzu, zentzu honetan ez dut inolako ikasketarik, baina baduzu zerbait, bada hor gaitasun ezkuturen bat. Izango dut, ez dakit oso ondo zein den. Bai, torren zaizkidan ideiak, eta topatu dut ikusentzunezkoetan bide bat, ideia horiek guztiak, ez dakit, eternalak edo bihurtzeko, ez? Eta ez dakit askoz gehiago erantzuten, egia esan. Eta hirugarrenik izango ote da? Batek daki. Bizitzak esango da. Bai. Eta izango bada, ze formatutan izango den ere, auskalo. Auskalo. Bai, jendeak esaten, zu zine zuzendaria, ni zine zuzendaria ez naiz. Bai, egin dut, ez, lan hori, eta baina ez naiz nien beste abizen horiek jartzekoa, ez, hartu dut ideia bat eta garatu dut, eta horretan bai daukan ere burua ausartatzat, esan nahi dut, ezer jakin gabe, edo niretzako ez da muga bat, ez dakit hori, ez, guazen ikastera, hola ulertzen dut.
apurka bada ere ari zara, ezta? Zinemagile moduan zure ibilbidea hasten egiten, afizioz, oraingoz behintzat, zeintzu dira baldintza horietan aritzearen abantaiak eta desabantaiak? Lehentxeago aipatu duzu, ezta, crowdfundingaren beharra, edota pixka bat aurrelanek eman dizutela, film laburraren kasuan buruko min gehiago errodajeak eta ostekoek baino. Bira, honetara guztiz ni irakaslea naiz, orduan hau nire momentu libretan egiten dut, ez? Orduan, uste dut bai ematen diela askatasun punto bat, ez? Buruan sortzen zaidan ideia hori, inungo filtrori gabe, ez? Aurrera eramateko, ez? Mundu hortan sartzen zarenean, igual zailagoa da esango nukenik, ez? Bueno, hor beste interes batzuk, beste filtro batzuk pasa behar dira, ez? Orduan, bueno, ni nagoen aldetik, bueno, uste dut erresagoa dela ere, ez? Ez dudalako inor gainean, ez dago inor, ez? Ni kimatzen, orduan kontatzen dut ikusten dudan bezala. Eta aske sentitzen zara. Bai, bai. Izan ere globalizazioa dela, internetek ematen duen eskuragarritasuna dela, horiek guztiak kontuan izanik badago nolabaiteko arriskua ohikotik ateratzen diren elan txikiagoak, pertsonalagoak galduta geratzeko? Galdera ona. Ez dakit esaten, baina nik argi dudana da gauzak txikitik jomar direla. Eta, bueno, bilatuko dute bere bidea. Nik ez du bilatzen handitasun hori. Ni txikitasunean, nik azaroaren 30an aurkezpen egiten dugunean jendearen ganaletxo bat jarri balin badot, zoriontsu naiz. Eta txikitasun horretan jarraitzeko bada ere, iruditzen zaizue zinemagile txikien artean batzeak esate baterako lagunduko lukela, edo erakundeen aldetik, zerk lagunduko luke zure bidea? Zerk erraztuko luke? Nik behintzat ezagutzen dudan bide hontan, eta ez dut gehiegi ezagutzen ere, ez? Baina topatu dudan arazorik handiena finantzaketaren kontua da, ze ikusentzunezko mundua oso mundu garestia da. Garestia da. Eta manejatzen diren zifrak oso handiak dira. Orduan, ekonomikoki bai finantziazioa ezinbestekoa da. Eta gero nik uste dut, txanpiñoia bezala jende asko dagoela, egon gara Euskal Zine Bileran, eta han oso lan potenteak zeuden, zuzendari asko eta gazteak, oso jende ona dagoela hortik, eta asko daudela gainera. Eta, bueno, horiek uste dut, saretzen direla modu batean edo bestean, ez? Baina gaur egun, xosek garrantzia handia dute, ez? Eta asko baldintzatzen dute, zoritxarrez, baina hala da. Tira, ikusentzunezko ez aritu gara, baina beste disiplina batzuetan ere ibilia zara, liburuak idatzi izan dituzu, egote hitzaldiak eman, non erosoen? Guztiek ustetan komunean dutela zer da, eta guztietan zer kontatzen ari naizela. Baina erosoen igual ikusentzunezkoetan bai sentitzen naizela. Liburuak idaztatokatu zitzaidan, nire gurasoak ere idazleak ziren, eta bueno, jendeak esango da, hori ez da posible, ez? Arateki bat zutenak, ez? Adibidez, nik ezagutzen ditut, harakina da, aita eta ama harakina zirelako, eta niri tokatu zitzaidan, liburuak idaztea. Etxean jasotakoa. Bai, etxean jasotakoa, baina igual ez zan guzti zintzoa nik sentitzen duenarekin, ez? Igual, tokatu zitzaidan nire ez da liburuak idatzi behar nituelako, ez? Baina ikusentzunezko hontan, beti gustatzen zait gauzak kontatzea, hori bai. Eta hemen topatu dut bide bat, bai. Eta bukatzeko, lehen esan duzu ez dakit, ezin dut, halakoek ez dutela, zure burua geldiarazten, horixe izango litzateke akaso zinemagile izatea amets dutenei emango zenieken gomendioa? Nik uste baietz. Ez da posible iristea 60 eta pik urtetara, atzera begiratu eta gauzetaz damutzea, nik uste dut hori dela ona. Orduan, momentuetan ausardia izan behar da, eta egoera batzuk ere ez dira erresak, ez da dena idilikoa izan, esan nahi, nik ere nire krisi momentuak bizi izan ditut honetan guztian, ez? Baina, gelditu eta zegatik, ez? Eske posible da. Saiatu behintzat, gero posible da ez ateratzea, nire gauz asko bizitzan ere ez atera. Baina, izateaz, ez? Barne sentimendu hori saiatu naiz, ez? Uste dut, niretzako behintzat oso importante da hori.
Tira, eta prosopagnosira itzulita, esan moduan hilaren 30ean, Aretxabaletan aurkeztuko da, 2 saio izango dira eguerdi partean. Bai, ala da, izango dira 11:30 eta 12:30. Eta, bai, jende asko etorriko daren esperantza dut. Doan izango dira saio biak, eta beraz horietara animatzeko dei egingo diegu, guen zuten ari direnei. Tira, Ekain Martínez de Lizardui, eskerrik asko, gurera etorri izanagatik eta zorte hon. Zuei, denbora eskaintzarren.